Gehitu bizipozara, horixe da gaurko gure gaia eta bizipozaren helburua da haur eta familien ongizatea helburu duten elkarteei laguntza afektibo eta materiala eskaintzea eta ematea. Horri buruz arituko gara gaur, beraz badakizue zuek ere gehitu eta nahi baduzue deitu 600-44-556. Az gaitezen berriketan eta gure gonbidatuak ezagutzen, Bizipoza elkarteak bizitza da gorputza, askatasuna bihotza izeneko abestia eta bideoklipa aurkeztu ditu. Abesti honekin gehitu elkarteak orientazio sexualaren gaia umei ezagutarazi nahi die. Eta gurekin da Olga Alarcón. Kaixo, Olga. Arratsaldeon. Gietorri. Eseri lasai. Tira, Olga, gehitu elkarteko kidea zarazu, aspaldetik? Bai, nik uste dut 2000 batean edo, gehitu sortu intzenean bakarrik gizonezko jendea zegoela, eta gero ja emakumeak egin ere, baina, bueno, nik mugimendu honetan gehitu sortu aurretik. Aurretik ere bai. Bai. Beraz, denbora pixka bat behar mazu. Gogoratuko dugu, bizipozaren egitasmoa dela bizitza da gorputza, askatasuna bihotza izeneko kantu bat gehitu elkartea ezagutzera emateko, eta horri buruz hitz egingo dugu, eta laster Jogurina Boroa ere hemen izango da, eta abestia entzungo dugu, eta ikusiko dugu, eta hori laster izango da. LGTBI mugimenduaren berdintasun soziala eta legala lortzea da gehituren helburua. Zein da une hontan egoera, agian galdera potoloa da, baina... Bai, oso potolo. Bueno, legalitatearen aldetik badaude horrepaso batzuk, duela 15 urte ezkontzeko eskubidea, baina, claro, dana eta jendea ordu gerozti esaten du, bueno, eta zer nahi duzu gehiago? Bueno, pues, helduak egia da, ezkontzak ematen ditu eskubideak baditugula, baina gutaz aparte, gazteak eta aurrak ere badaude, eta gero gure egoerak ez da bakarrik gure etxetako lau hormetan barru, lanean ari gara, kirola egiten dugu, toki askotan, eta orduan hori ere legean zehar, ziurtatu egin behar da. Ez da bakarrik esatea, eskubidore beteta dagoelako, ez da zer egin behar. Toki askotan eta autonomia erkidego askotan badaude lege integralak, LGTBiko lege integrala batzuk, nun neurriak hartzen dire ziurtatzeko toki guztietan errespetatua izango garela eta garenok izaten eta egoten defendatzeko. Eta hemen ere Euskal Herria momentuz ez dokagu lege hori, baina ari gara zirriborro bat egiten beste LGTBiko taldeekin, eta dara matzagu urte batzuk, eta espero dugu ez oso aurrera, dana bukatu izatea, eta aurkeztu izatea beste legebiltzarrean animatzen diren eta indarrean jartzen dute. Zein garrantzitsua adingo iztiarretan, astea, ez da honi buruz hitz egiten, lantzen astea, etxean, hezkuntzan... Bai, gure prozesu, edo zein LGTBiko taldea bezala, hasiera batean homosexualen gana jotzea izan zen. Berela kontura gu ginen, gizarte honen parteide garen bezala, guk gizarte honen parteideak izategatik zerbait eman nahi genion gizarte horri, eta orduan hasi ginen, eskaintzen gazteekin lan egitea, eta konturatu ginen oso laizter, jendea esaten du, tratatzen ez diren gaiak, jendea puri-purian dago, ez daki zer horretaz, ez hurra da. Txikitatikan jasotzen dugu mezuak eta azkenean lan egin dugunean gazte horiekin konturatu egin gara, kriston motxila dutela, batzuk aurreritziaz beterik, eta gero bere burua diferentetzat jotzen dutenak min handiak. Eta orduan hor bikoste egiten da lana, lehenengo betetzeko motxila modu on batean, ustu behar dezu, orduan hori bukaezina da eta oso nekagarria. Orduan dudarik gabe, adina goizterretik hasi behar da lan horrekin, bestela hau da amaigabeko historia bat.
ari zarete lanean, ari gara lanean eta aurrera goazela esaten dugu beti, baina oraindik ere nerabeek, gaztetxoek bullyinga jasaten dute edo jarrera txarrak jasatzen dituzte homosexualak izateagatik. Hoxe, hor dago, kakoa. Horregatik dugu, guzti hori landu egin behar da. Hor guk aktivistok ahal izan dugun guztia egin dugu. Baina horrek ez du mailarik hezkuntza berak eta familiak hartzen ez badu erronka bezala. Orduan, bestela amegabeko historia da, eta nik uste garaia badala, hainbeste urte lan egin eta gero, hezkuntza berak hartzeko eta kurrikulumean sartzeko. Ez da nahikoa. Etxe egiten denean gelaetan, bai, homosexualekiko errespetua, baina kontuz, eskolan ere badaude haur ezberdinak, hor ez dago. Eta eskolatan, ikasgelaetan, egia da, aztekeririk gaur egun ez dira entzuten. Baina gero badaude, zuntzen nion bezala, toki ez arautoetan, patilloak, gela, komunak, eta hor bai, bullyinga oso arrunta da. Eskola aipatzen duzu, zuek ze adinetako aurrekin edo gazteekin egiten duzuelan? Guk hasi ginen bigarren hezkuntza. Betidanik homosexualitatea eta gaztaroa eta hortzaroa izan da tabu bat, ez? Nola bai, homosexualei eman, batez ere gizonezko homosexualei jarri diete pederastia eta pedofiliaren seinalea, ez? Eta oso kostata apurtu egin zen hori. Hasi ginen, bigarren hezkuntza, konturatu ginen lehen komentatu dudana, motxile kargarekin etortzen zirela, eta motxila kargatuta zituzten, ez da, alegia aurretik ohitura ez desegokiak edo, gainean ekartzen dituzte. Eta zer egin motxila horiek usteko? Zer egin motxila horiek usteko? Nola egiten duzuen lan? Guk egiten duguna, guk ez dugu zabaltzen ezerrez, esan nahi detola proiektu maravilloso bat, guk sortzen dugu gune seguroak gazteak adierazteko zer sentitzen duten, nortzuk diren, eta laixatasunez adierazteko nortzuk diren, besterik gabe. Komunikazioa, ez da? Eta onartzea eta besteei eskatzea ere, errespeto eta begirunea besterekiko, ez? Ez dugu egiten eta ez dago ezer asmaturik horrekin bukatzeko, ez? Gauzak arrunt eta normalak. Arrunt eta normala, baina komplikatua da. Oso, horregatik diot. Aktivistok asko egin dugu, baina egun hezkuntzako sailburuari eta bere taldeari dagokion lana eta familiari. Guk egin duguna, beti izaten da, gu esaten dugu, pareke diztarena egiten dugu eskoletan. Eskola berak formatu behar dugu, bere profesionalak. Eskola berak egin behar du, bere kurrikulumean aniztasuna sartu, aniztasun eta aniztasun sexuala ere, dana batera, ez? Eta, hor, ezin dugu esan, aurrepaso handirik eman direnik. Eta ze garrantzitsua baloreak transmititzea, ez da horiek egunero presente izatea? Transmititzen ez baduzu aniztasun baloreak, azken finean, txuri bertzeko baloreak transmititzen duzu. Eta nik uste dut gizarte txuribeltzak dagoeneko ez dela oso gokiak. Eta adibidez gurasoek zer egin behar dute? Gurasoak, nik oso garbi daukat. Gurasoak ezin dute inolaz ere aurraren aurrean jarri. Gurasoak entzun, aurrei entzuten ikasi behar dute. Entzun eta lagundu. Nortzu diren adierazten usteko, zer egin duten onartzeko. Ez du balio aurrean jartzea eta esatea gaur bati zer egin behar duen, zer duen egin behar. Nik uste dut hezkuntza, benetako hezkuntza da entzun eta libertade eman berak dena aurrera jotzeko. Eta irakasleak eskolako orduetan, eskolak oraindik ez dira erabat inklusiboak? Ez da inklusiboa. Nik uste dut, zein barlotan, beste aniztasun beste programa dituzten horrekin eta hor egon da lan serio bat, baina gero gai honek inguruan hor ez da ikusi, hor ez dago landuta eta beti gelditzea irakasleren eskuetan, esan ere borontatea.
transversalidadea da momentu batean moda jarri gintzena, baina hor pertsonaren sensibilidaderekin dago, orduan egongo da irakasle batzuk, hori landu egiten dutena, baina beste batzuk nahi ez badute ez dute lantzen, eta gehienak ez du lantzen. Eta nik ez diete horpegiratzen, nik uste gizarte honetan dagoen aniztasunarekin formakuntza oso komplikatua da, baina jarri behar dire, bai formakuntza, bai, eta nik beti esaten de berdin, kurrulukumean sartuz bitartean, da kantos al sol, osea, deno voluntatean gelditzen da, eta bueno, nik uste dut irakaslegoaren gan dauka konfiantza osoa, eta uste dut egiten dute aliketa alduen guztia, baina eske behar dute formakuntza, behar dute jakin, behar dute programatan gure gaia ikusi, ez? Bestela, beste gauzetan ibiltzen dire. Hemen ari zarazu mezuak zabaltzen, eta mezu bat zabaldu zenioten beste bizipoza elkarteari, ikus dezagun. Zenbat kolore ditu uztargiak? Sei bakarrik, kolore gehiago gehitu beharko lirateke uztarginetan. Bai, pertsona bezala, itxura, pentsaera, sexu aukera, identitate guztietakoak, mundua bera den bezalakoa islatuz, anitza, eta aniztasun hori askatasunean adierazita bizi behar dugu. Aukerak gehituz, harrotasuna gehituz, askatasuna gehituz. Zer da bestela bizitza askatasunik gabe? Bizitza da gorputza, askatasuna bihotza. Bueno, bizipozaren parte zarete, zer da zuei bizipozak ematen dizuena? Bueno, nik uste bizipozan godeno da eman hartu bat, edo hartu eman bat. Ez da ejerzito bat, zuek gai hau lantzen duzute, guk beste hau. Nik uste dut hor dakoagu balore batzuk, gizarterotu nahi ditugunak, eta hau da hain zuzen, aniztasuna. Nahi dugu, eta pentsatzen dugu, koloreetako gizarteak askoz zoriontsua izango da, askoz hobeto biziko garela denok, eta arlo horretan eta helburu horiekin lan egiten dugu. Gero, elkarte bakoitza, beharraren arauera, momentu batzutan egiten da zerbait berezia berekin, baina guk gauza asko egiten dugu aman komunalak, auzolanean. Bizipoza jaia, gure web horria, bideoak, eta gero herriz batzutan juten gara eta zentratu egiten dugu indarrak horretan, baina, esan nahi dut, hau ez da esatea, homosexualitatea zitxegin behar dute, ez, aniztasuna zitxegiten dugu, eta nahi dugu hori gure baloreak plazaratu, eta, aldi berean, gizarterekin ere da gure hartuko bezala, hartu eman bat, guk hori plazaratu nahi dugu, baina guk gara, azken finean gaur egungo gizarteren islada. Gizarte hau ja ez da txuri beltza, zorionez. Asier Maia, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, bai. Arratsaldeon, bai. Gizarte hau ez dela txuri beltza esan du, eta gainera koloretako gizarte batean denok zoriontsuago izango garela. Aniztasunarekin gertatzen da Ruper Ordorikaren kantarekin gertatzen den bezala, ez? Euskaldun izatea zein nekeza den, aniztasunaren aldekoa izatea zein nekeza den. Benetan, hitza potoloa da, erresa egiten, baina gero aniztasuna arlo guztietan, sexuala, kulturala, erlijio arloan, identitateak, hori tokatzen zaigunean ez da hain erresa aniztasuna, inguruan daukagun aniztasun horri baietz esatea ez eta onartzea. Orduan, oso garbi dago aniztasuna daukagula, aniztasunaz inguratuta daukagula arlo guztietan, gaudela arlo guztietan, eta horren alde egin behar degula, nik esango nuke lehenengo puntua, eta ez diot Olgari kontra eramango, baina etxeetan dago lehenengo gakoa. Hau da, gure gizartea aldatzeko etxeetan da lehenengo gakoa. Eskoletan lan egiten da denetarik. Bakea, kontsumismoa, osasun digitala, ez dakiz zer, aniztasuna ere lan egiten da. Baina etxeetatik ez datorrena oso zaila da aldatzen. Hau da, mutiko batek motxilan dakarrenean, ez? Balore batzuk, eta balore horiek aniztasunaren aurkakoak direnean, eskolak
nekez egin dezake aurrera. Jarri dezake mutilaren aurrean beste ikuspegi berri bat, jarri dezake txantxo hori agian aldaketa abiarazteko, baina ne ustez gakoa dago etxeetan, gurasoetan, familietan, hor aniztasuna praktikatzen baldin bada egunero, hor aniztasuna zentzu guztietan ikusten baldin badute umeek normaltzat hartuko dute. Eta hori gertatzen da askotan gaixotasun bat, edo adibidez identitate sexualarekin familia bati tokatzen zaionean, egokitzen zaionean horri aurre egitea, orduan txipa aldatzen dute, klik egiten dute, eta egoera berri horri aurre egiten diote eta onartzen dute bere semea, ez? Askotan hori, seme batzuek ez dute onartzen aurre iritziak dauzkatelako, eta ez dute adierazten, isilean gordetzen dute, isilean eskolan, nik dauzkat ikasleak homosexualak edo bestelako tendentziak dauzkatenak, eta nik badakit, baina bere familiak ez dakite, isilean daramate, beldur dialako, ez? Eta horrexegatik esaten dut, lehenengo pausua beti ne ustez etxean dagoela. Etxetikan abiatuko gara bizipoz hori zabaltzeko bidean. Bestela ikusten dut, ez da hain erresa izango. Orduan, gure erronka da norbere lehenengo erronka. Oda, norberak onartzea, aniztasuna onartu behar duela, aniztasuna ikusi behar duela, eta halako bizipozaren bideo honetik eta elkarteak bultzatzen duen bideo honetikan, hori da lehenengo pausua. Eta gero, beste batzuk gizarte moduan emango ditugu. Eta halako esperantza daukau. Gakoetako bada esan duzuna, irakasleak zuk badakizu eta etxekoek, gurasoek askotan ez dakite, ez da, bideo horretan, lanketan ari zarete, eta, aipatu duzun gizarte honi kolore gehiago, norbaitek ematekotan gure urrengo gonbidatuak emango dio, Jogurina aktorea, show womana, kabaretetan ikusiko zenuten kantari eta dantzan, bizitza da gorputza, askatasuna bihotza abestian parte hartu du, bere ahotsa entzun eta ikusiko dugu laster batean. Gurean da, Jogurina Boroba. Kaixo, Jogurina. Iepa. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorri. Bai, kaixo. Pentsa, zure ahotsa entzunez, eta da zure ahotsak zure buruari ongi etorri bat emango balio bezala, ezta? Zondo, bai. Kantuarekin gustora? Bai, oso gustora, gainera haiek biziposakoek hau egiteko, ez da edozein gauza, egon dia zakizen bat hilabete lan egiten, eta prozesua beti izaten da, entzuten duzu abesti bat, eta pentsatzen duzu gauza, bere alaz egiten dela, baina ez da horrela. Eta bai, izan da oso polita batean jasotzea abestia, eta gauzak zehaztea, eta hori dana. Ni oso gustora, ze gaina, azken bola hontan, azken urteotan nago hori egiten, ez pixkat alako abestiak egiten, aniztasunari buruz, eta polita batean beste bat izatea, gero txotbetan edo zein lekutan abesteko eta mezu horiek zabaltzeko. Zuretzat zer izan da pertsonalki abesti hontan, proiektu hontan parte hartzea? Oso polita, ze batean, ni Lutxo Egiak, lagun batek esan zian, oain dela 2 urte horrela, badaude biziposako jendia urrengo ez dakit egunen batetan, egongo dia liburutegi batetan, Bidebarrieta liburutegian, Bilbon, gauza batzuk dokumental bat erakusten. Gu nintzen ikustera, eta batean konturatu nintzen oso proiektu polita zala, eta gelditu nintzen oso pozik, nire nengoen ikusten, eta hori, eta batean haiek deitzean benetan zoragarria, eta orduan, lehen momentutikan esan nun baietz, parte hartu egin nahi nula, eta gero izan da lan dezente da, baina gero hor egotea jendearekin abesten eta erlazioak eta alako gauzak, sortzen diren erlazioak eta energiak oso politak dira. Abestiak aske izatea aldarrikatzen du, zu beti aske sentitu zara? Ez, gainera guk txikiak ginenean oso ezberdina zen. Adibidez, ni banekien txekitatik gehi nintzala, edo maritxua, edo homosexuala, eta ezin nun ezan, eta orduan, batean gero ja helduagoan nintzenean, posibilidade hori izan nun. Baina, bai, zan beti egotea klasean,
egotea mimetizado, egotea horre beti, besten antzekoa izatea, bestela kontuatzen zian zu, beti esaten ziaten. Zu zer zea mutia edo neska, nintzen pixkat nahiko malitsua, lumarekin, baina hori, gero guten zea pixkat indarra hartzen, batez be jo nintzanean Bilbora bizi izatera, eta... Noiz kendu zenuen gainetik zama hori, noiz hasi zinen askatzen? Adibidez, ni jun egin behar izan nintzen Bilbora bizi izatera, ni Laudiokoa naiz. Han Laudion, bebai oso jende jatorra dago, eta ziurazki, problema gutxi izango nuela, baina, batean, ni ez nintzen hain indartsu, ez nintzen hain oso lotxatian nintzen, eta nik erabaki nun, batean Bilbora beste jendearekin, homosexualak zianan, zeuden taberna batzuk, orduan erabaki nun ara jutea, eta ni bezalako jendearekin elkartzeko. Baina gaztean zarenean, adibidez, ni esan nuen lengua aldiz homosexuala naiz horrela, gaina dardarka, Kosladan, Madrilen, auzolandegi batetan, ze batean bazegoen Ameriketako mutila, James Burgos, eta bera zegoen gurekin egunean zer, baina gero juten zantzuekara tabernetara, eta egune batetan egon zan kontatzen bere historiak, bere gaueko historiak, eta ni batean erabaki nuen esatea, ni homosexuala, ni mari... eta bera farre egiten, no? Zenbat urte zen dituen orduan? 21 urterekin. Eta hori izan zen nuenean, lasaitu dintzen. Izan mundiala, beira, nago oso polita, eta batean kontuatzen zea badagoela munduan zu bezalako jendia, oaintzen bertan egoera nahiko ezberdina, ze behintzat entzuten dute irratian edo ikusten dituzte gu bezalako personak telebistan, ez gea estralurtarrak, gizartean gaude, eta orduan orain errezagoa da beraientzat. Baize, gaur egungo aurrek gazteek erreferente gehiago badituzte? Bai, sorionez, ezke nigo goratzen dut, txikian nintzanean, eskolan ez zuen ezer, telebistan ezer, adibidez ni 16 urterekin, Laudion nengoela, jo nintzen zinemara, eta zegoen pelikula bat, Espainiako pelikula bat, hori, Fernando Esteso eta Pajares Maritxuz egiten. Ni, horrela, hori da homosexuala izatea edo maritxoa izatea. Atera nintzen zinematik, guztiz deprimituta. Eta orduan, beti, eta adibidez nio nahi bertan, noala eskoletara esaten dien, ni ez naiz referente bakarra. Badaude, ni bezalako mutilak, futbolariak dienak bebai, homosexualak dienak, ministroak ez dakiz zer, neskak bebai, nesken mundua ez dia danak, ezberdinak gara, oso ezberdinak. Eta orduan, nik uste zabaldu egin behar dugu horrela, zu sentitu egin behar zea ondo eta aurrera. Behar bada orain gaztetxo batzuk hariko dire ikusten, zuen diskursoa entzuten, zuen sentipenak entzuten, eta ez gaztetxoak harik, haien gurasoak eta aitonamonak ere, bai. Eta hor funtzio garrantzitsua betetzen da. Bai. Ikusten manaute, esango dut, zeitxuzia edo, hau bezalako. Hau da, nire janskera bat, nire lana, autonoma naiz, nire lortu izan dut, hau lana bihurtzen, eta benetan, aniztasuna gero eta handiagoa da, eta oso polita. Ni adibidez, oaintxe bertan, leheno ez nintzen hain ausarta, baina bai oain ausartzen naizela alako mezuak zabaltzen. Eta ni nago pixkat aiei laguntzeko. Eta hori, benetan, ni juten ez gero eskoletara esaten diete. Ni ez naiz referente bakarra, ni homosexuala baldin batzea, zea bukatuko travesti bat bezala lan egiten. Edozen gauza egin dezakezu, eta mundua oso polita da, eta sentitu indarrarekin, eta hori, ikusten baldin badezu zure alboko pertsonaren batek zozer esaten badizu, alde egin, eta beti egongo da zu bezalako jendia edo maite nahi zaituen pertsonaren batek. Olga, zu ere indartsu sentitu izan zara? Ausarta izan zara? Nik uste dut bai behatanik gara 21 urteko garaikoak. Denok atera ginen gutxi gora, bera maritikan adina horrekin. Pixka bat, independentzian pixka bat lortu ginean, familiatik kanpo, eta nik sentitu naiz beti oso indartzu. Nik mugimendua hasi nintzen, nik esaten den bezala, nik hortzak hemen, gure mugimenduan atera gintzaizkit. Eskola garaian eskola garaian paretak eta hormak aurkitu zenituen zuk ere bidean? Bai, denok, neskak,
egoera ezberdin bat sufritu egin dugu, gizoneko konparatuaz. Guk ez ginean existitzen. Guk ikustezina edo ikusgaitza edo neuzun moduan esan ez. Orduan, ez ginen inor, baina lesbianak eta emakumeok ere, emakumeok ez genukan sexualitaterik, beraz, lesbiana nola existitu emakume sexualitaterik ez baldin bat egon, ez? Baina nik sentitu naiz, betik suerte izan nu, nik uste bizitzan batetik, bizi posez beterinak eta egon naizelako beti, eta humerotxua, eta hori da elementu oso importante bat resilentizateko. Horrek asko laguntzen du. Asko laguntzen du, eta hasi nintzen mugimenduan hogeita bat urtekin. Eta orduan, suerte izan nuen esaten dut, nik lehenengo aldian, nik uste garai hartan flok, ni Madrilen bizi nintzen, eta jun behar nuen, jeseria inguruan, kartzela inguruan, zegoen lokal zistrin eta ilun batea, eta niko garan dokat, pasan nintzela 7 aldiz, atetikan, eta nintzen sartzen kanka joteko. Eta orduan, azkenean ja, atera nuen, eta kanka egin, eta ostras, barruan nire izudutoko lau neska. Ostias, hau da! Eta orduan, ja hasi ginen eta jarretzen genuen, eta nik beti sentitu naiz nire gura defendetzeko gai. Badakit, hipotik notel asko, baina beraien problema. Barkatu, oso berezia da, baina garai hartan, zu txirrina jo egin behar zenun tabernetan. Dan-dana itxita, adibidez baingo hortzadarreko hori banderak ez zeuden. Dena ezkutuan, ez da? Ezkutuan, dana. Eta barrura sartu eta ezagunak, olak esan duen bezala. Hor mundu bat irekitzen zen, ez da? Zoragarria gaina. Tira, ari gara gehitu elkarteaz, ari gara abestiaz, izan ere, esango dugu izena, bizitza da gorputza, askatasuna, bihotza, abestiaz ari gara, Jogurina zu jarri diozu ahotsa, baina ez zuk bakarrik. Lagundu egin dizute, edo zuk lagundu diozu beste bati? Adibidez, abesti zoragarri horrek Zabi Zabalak egin du musika, baina Bioz Gorozpek egin du letra, eta batean egon ginean grabatzen, berak egin zituen koroak, baina nik esan un mesedez, utzi beraien abotzak, ze oso politak dira, eta horregatik daude bebai, hor daukate presentzia handia. Agurtu egingo dugu, Bioz Gorozpe, arratsaldeon. Arratsaldeon, bihotzu zara abestiari letra jarri diona, eta Jogurunak esan duen bezala ahotsa ere bai. Gustura gelditu zara abestiarekin? Bai, uste dut, prozesu oso politi izin de, eta emaitza de uste dut politi izin dela, eta ni gusture geratunez. Azkenean garrantzitsuena mezua da, ez da, bihotz, adibidez, kantuak esaten du 6 koloretako hortzadar zabaldu zure uztaia, pentsa gaur Jogurina hortzadarra bezain koloretsu, etorri zaigu. Bai, Jogurina bete da koloretu. Bai, nik transmitidu gure izin dodaz kantu honetan hainbeste idea, eta euretako bat izin de hori. Anistasunari buruz, ibilide desbergaz, muñarte gonbidatuek, eta anistasunea dira gure izin dut koloretan. Eurek simbolo moduen, LGTB kolektiboak simbolo moduen erabiltzen dagoen hortzadar horrek 6 kolore dekoz. Baina duen askoz kolore gehiago dauz. Eta ez 6 bakarrik etorruen, badanak sartuteko modu beti izinde hori ez. Zabaldu zure ustaiak, ze askoz kolore gehiago dauz eta askoz ederragoa da paisaia. Kantuari buruz ari gara hizketan onena entzutea eta ikustea izango da. Bizitza da gorputza, askatasuna bihotza. Arrotasuna adierazi, nork bere bidea aukeratzean, utzi nina izena izaten, izan zaitezu zarena, pentsaerak zabaltzea da, aukerarik gauzartena. 6 koloretako hortzadar zabaldu zure uztaiak, kolore guztiak jantzita, ederrago da paisaia. Anistasuna izaheretan da jendarte honen
aberastasuna. Bihotz, hemen ari ginen abestia ikusten eta entzuten, lehendabiziko aldia da Jogurinarekin kolaboratzen duzula, Bihotz? Ez, ja ez dakit bada 3. kantua egiten dutena beretzat, eta, beragaz erresa da beharreitea, pilo bat idea dekoz, eta, nahiko ondo konpontan gara, Ba. Kantuak indarra dauka, Bai, nik uste eta ziera batetan, barkatu. Esan, Bihotz, esan, Bihotz. Barkatu. Nik musika entzun hauenean, musika Xabier Zabalak entzun dau, eta musika entzun hauenean, hainbeste ideia etorria eta esan burure, batetik arrotasuna ez da, LGTB-kolektibuen arrotasuna, eta horregaz lotute apuru eta legin du nintzen letrea egiten. Olga, esan? Ez dut okerarik izan, baina, gehituren partetik eskerrak eman izkigu bihatxi, izugarrizko kanta polita eta zoragarria. Olga, zuretzat, horrelako ahotsak, horrelako aurpegiak eta izenak elkartearen alde aritzea, asko izango da, ez da? Izugarria, nik uste dut azken finean erreferenteak. Bizipozaren helburutako bat, hasiera batetik, izan da hori gain zuzen, ez? Gure aurrentzaka sortzea berezko erreferenteak eta personaiak, ez da bakarrik homosexualak. Poko job asko dago, Pocahontas eta ez dakizera, eta euskaldun irudi batzuk ere saiatu behar dugu eta hori zabaltzen, aurrak esaten badegu, mundua ez dela txuri beltza, koloretakoak ez bakarrik aniztasun sexuala, euskaldunak ere gure berezitasuna daukagu eta hori adierazi behar dugu. Beste gauza askotan, ez da, Jogurina, gaur zen mezu zabaldu nahiko zenuke zuk? Baldin badago hortik neskaren bat, neskato mutiltzo edo berdin da. Badago geho jende asko, agian baserri batetan bizi dana, heldua ez dakit, baino gaztea ez dana edo benetan hauzartzea, behintzat haiek sentitzea nahi duten bezala, oso politaz geha, benetan nio horrela tortzen ez jantxita, baina gero nahiz oso, ematen de franziskano bat, gero bizitzatik oso, izan zaitezke nahi dezuna, oso polita da, batean kontatzen zeanean, zu bezalako jende asko da, gaina ointze bertan pilo bat, eta benetan polita da baten elkarrekin egotea maite dezun pertsona batekin, eta guk behar dugu pertsonak bezala, eta hori lortu egin behar dugu, hori argi eta garbi. Asier, erreferenteak garrantzitsuak direla aipatu dugu, eta erreferenteak anitzak izan daitezkela? Oso anitzak, baina gaur adibidez, bai Olgak eta bai Jogurinak, egiten nahi dien ikusgarritasun hori da beharrezkoa deguna. Baita komunikabideetan eta toki guztietan, hitza ez daukanak ez da existitzen. Beraz, egoera hauei guztiei jarri behar diegu hitza. Daukaten hitza, homosexuala, transexuala, dena delakoa, eta hitzetan eta ikusgarri egin behar dugu. Claro, Olga beak esan du, emakumeek izan dute zailagoa hori indikan, ikusgarritasun hori emakume izateagatik bakarrik ez dute izan. Are gutxiago, bestelako identitate sexuala baldin bat zuten. Orduan, beraien eredua izan behar da, beste askotan bezala, gizarterako eredua. Horrexegatik lehen esan dut, bai etxetan eta bai kalean, dena lehenengo pausua. Hor daukagu gure erronka. Publiko egin, azaleratu, argira ekarri, ilunean egon den, mendetan egon den egoera hau, ez? Eta sorionez, ahi geha, ez? Zuri beltzari kolorea jartzen, eta saia gaitezen aurrera egiten. Orduan, batetik, beraiei nire miresmenaz, egin izan duten bidea ez da bate erresa izan, eta, bizipoz hori, sei zabaltzen behar zaituztegu, gizarteak behar zaituzte. Asier, eskerrik asko horregotearren eta zure hitzak horrela zabaltzearren, Olga Jogurina zuei ere mila esker etortzearren ona, eta Bihotz zuri ere bai eskerrik asko pantailaren bestaldetik hemen izatearren, eta jarraitu horrela. Eskerrik asko.